Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Lorena Arangoa dugu gurekin platoan. Antzerki eta zirkoan formatu egin zen, baina klauna deskubritzerakoan pailaza zela argi izan zuen. Ongi etorri, Lorena? Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ongi, goen beroakin, baina ongi. Ja, bera ongi egiten du plato honetan, ezakit ora aterako zaigun ezakit kea edo, baina... Espero ez. Eta pixka bat konta iguzu, nola definitzen zara zu arte eszenikoen mundu honetan? Nola defenditzen nahi zen? Nola defenditu baita ere. Defenditu, ulertu izan. Bai, defenditu ere zuen, defenditzea ere garrantzitsua da, ez? Mundu gogorra da. Baina ni definitu galdetu dizu. Nik pailaza bezala. Pailaza. Bai, sudurrarekin edo sudurrik gabe, baina bai pailaza, bai. Eta gero, paiazon artean baita ere dago horrelako aniztasun handi bat, ez? Nahi dituzun guztiak. Nik uste bakoitza bere pailazo propioa daukala, eta bai, bakoitza hemendik hartzen duena edo beste, baina pertsonak bezala. Azkenean ez, beste norbaitekin, baduzu aman komunean zerbait, baina beste goz batzuk ez, orduan. Nik uste dut inoiz ez ditudala bi berdinak ikusi. Zaila da. Eta nola definituko zenuke zure pailazoa edo horrela pixkat orokorrean? Pues begira, definituko nuen ni bezala. Ze batzutan oso punkia da, eta beste batzutan moñas bat. Badut lagun bat esaten zidala ni naizela punki moñas. Punki moñas. Bai, naizela punkia, baina badut arroxa puntu hori, eta hori, ez? Osotasun hori. Bai. Eta bai, nik uste ongi definitzen nahuela horrelako zerbait, bai, ze badut hori rabia hori edo ateratzeko gogoare bai, eta nolabait ere ateratzen dut, baina hori, dultzetasun hori edo badut ere, bai. Bai, punki moñas ongi dago, nik uste. Bai, polita da. Eta gainera, interesgarria baita esan duzuna, ez? Osa, nire antzekoa. Hori horrela da normalean, klaunean, zu eta zure izaera eta klaunaren izaera bat egiten dutela? Begira, nik uste, nola klauna, klaro, ez da pertsonai bat. Ez da dialogo bat duen edo historia bat duen pertsonai bat, bai jarri aldiozula hori, ez, guztia. Baina nik uste zuretik ateratzen dena dela, ez? Nire pailaza animatzen da nik egiten ez ditudan gauzak egitera. Eta, klaro, baina dira nire gauzak dira. Klaro, bai, nire beldurrak eta nire berak afrontatzen ditu. Ongi. Bitartean egiten ditugun bitartean, bien artean egiten ditugun bitartean, ongi egoaz. Eta ze zaila ez, batutan hori plazaratzea, ez? Eta hor, holtza gainean, zure beldur edo gauza guzti horiek hor jartzea jendearen eskuetan edo? Begira, ni nahiko lotxatia naiz nire egunerokotasunean, baina holtza gainean lotxa horiek guztiak kentzen ditut. Ez dakit nola eta ez dakit zergatik, baina bai, ze nire pailazarekin noanean, bera oso librea da, eta ez du ez lotxarik, ez ditu txorradarik, orduan eske oso erresa da berarekin gauzak ateratzea, bai. Begira, nik egon nintzen denboraldi batean, terapia batean, psikologa batekin, eta, hori, denak bezala, ansiedadea dela ez dakiz zer, eta lan egiten genuen bacheloreekin, eta hori, terapia bukatu nuenean, terapia bitartean egin nuen montaje bat. Eta nire terapeuta montajea ikustera joan zenean, esan ziren, hau da terapia. Hau da egin duzun terapia, ez? Hor, atera nituelako pilo bat, ez? Eta ongi izan zen. Ere, hori, biak tartekatuta. Claro. Baina bai, sudurra, Flores de Bach.
terapia ona, ez? Bai. Bueno, egiten dira, baita ere, horregatik existitzen dira, ez? Bai, geroz eta gehiago dago klaun terapeutikoa edo, ez, deitzen den hori. Bai, nik ez dut inoiz halako kursorik hartu, bai. Baina, bai, jendea joten denean, ateratzen da oso liberatuta bezala, bai. Bai, ematen dizu libre sentitzearen hori, bai. Neri normalean baditut ez nire txitxak ez dakiz zer, ez hileak. Eta nire pailasari hori pilo bat gustatzen zaizkio, bere ziza guztiak, bere hile guztiak. Bai, eta bera libre sentitzen da hortarako, eta nik eskertzen diot pilo bat. Claro. Bai. Polita igual hori egunerokotasunean erabili halko bagenu, ez? Claro, bai, nire erronka hori da. Bai, gutxinaka gauz guzti horiek kentzea, ez, ere urteekin kentzen dituzu, ez? Txorakeri pilo bat, eskerrak, ze bestela. Baina, bai. Nik ikusten ditudanean halako amonak, ez, 80 urteko amonak ja punkitasun hortan sartzen direnean, ez? Bai, nik ikusten ditut pailaza pilo bat. Bai. Hola, neskato txikiak, umeak direnean, ez, igual zaiela esertzea holako soineko batekin, kuleroak, ez dakiz zer, ez zutelako hori, ez, buruan, eta amonak ere badute hori. Eta, eskertzekoa da, horrelako zerbait ondoan izatea, bai. Eta noiz izan zen momentu hori, oholtza gainean hain libre zinela edo pailazoaren bitartez libre sentitzen zinela deskubritu zenuenean? Bueno, nik ikasi nuen Nafarroako Antzerki Eskolan, eta bigarren urtean ematen da klaun interpretazio zikloaren edo barruan. Ematen da nik uste 3 hilabete horietako bat, ematen da klaun. Eta nik Patxi Larreak ematen zuen klase orduan, klaun bezala, eta nik esaten nion, nik bigarren kurtsoa errepikatu nuen, eta beti esaten nion klauna berriz egiteko errepikatu nuela. Bueno, hori eta beste gauz bat. Batzuengatik, ez ditugu esan. Baina ni hortan gelditu nintzen klaunarekin, bai? Osea, ze nintzen, niri beti interpretazioa gustatu izan zait, ze edozein izateko aukera hori duzu, ez? Da niri hori oso politia iruditzen zait, ze normalean egingo etzen dituen gauzak, baduzu pertsonai bat edo beste bat, ez? Egingo zituela, eta oholtza gainean hori sentitzea edo hori bizitzea superinteresgarria iruditzen zait, eta politia iruditzen zait, ez? Ez dakit nola da hau, bueno, igual dio. Ez zaitatera behar. Bueno, hori ez, personalidad multiple horietakoak, ez? Bale, bai, zezkenean beti erakusten dugu guretzat titxo bat, ez? Baina gauza asko gara, baina batzutan ez gara ausartzen edo alderdi horiek erakustera edo, ez? Claro, bai. Eta batzutan ere ez dituzula zureak sentitzen, eta antzerkiarekin hori gertatzen da, ez? Azkenean pertsonai bate tokatzen baldin bazaizu, baduzu bere bizia edo bere momentuan gertatzen ari zaiona, ez? Eta hori bizitzen duzu, ez? Nolabait. Eta niri hori, betidanik oso interesgarria iruditu zitzaidan. Baina klaunarekin hasi nintzenean, kapa guzti horiek kendu behar dituzu. Osea, ez zaude interpretatzen. Klauna daukanak da egi hori, ez? Bestela eske jendeak ez du sinisten esaten duzuna, ez? Eta, pilo bat irudia, osea, pilo bat gustatu zitzaidan hori. Biluzte hori, bai. Bertigo bezala ematen zidan hasiera batean, baina gero, puntua hartu nion da oso polita da. Eske bertigoa hemen bardu fijo, nik kurtxure ematekin dudanean, iruditzen zait, momentu oso on batean egon behar zarela, ez? Bestela, baita ere, beldur guzti horiek, ez? Edo kapa guzti horiek kentzea, ez da erraza. Eta gero, ostras, eske kriston bertigoa ematen digu, eske ez da gaude ohituta, ez? Gure gizarte honetan. Claro, ez gaude ohituta gu izatera. Osea, lehenik eta behin ez dakigulako zein garen, ez? Osea, ze azkenean badituzu familiako motxila, ez, zure taldeko motxila, ez dakiz zer. Da, zuk etxean zara modu batean, kalean zara beste modu batean, lanean beste modu batekoa zara, ez? Eta guzti horien azpian zu zaude, ez? Eta nik uste klauna azpian dagoen hori ateratzea da, ez?
Da, bai, oso interesgarria, lan oso interesgarria izaten ari da. Izaten ari da diot, ze badaramat kasi 20 urte honekin, eta oraindik gelditzen zaizkidanak. Ikasten zauden. Bai, erabat, ratu guztian. Bai. Eta orduan, momentu hortatik, ja, zuk edo autua hartu zenuen, edo esan zenuen, bueno, pues ni hau izan nahi dut, eta horretan sartu zinen. Bai, momentu. begira, gertatu zitzaidan gauz bat, nik antzerkia ikasteko grina horren nuenean, edo, pues, claro, 14 urtekin, horrelako zerbait, nik ikusten nuen ere burua Gaiarren Julieta bezala, ez, Romeo eta Julieta egiten, holako zerbait serioa eta potentea, ez? Eta klauna hasi nintzenean, justo urte hortan, egon zen Pepa Plana antzerki eskolan, eta bera badu antzezlan bat dela Julieta. Eta zen pailaza bat, eta zen Julieta. Eta nik esan nuen, ostras, askoz ere interesgarriagoa, Julieta hau. Osea, ¿dónde vamos a parar? Claro, ez zuen Romeorik, ez zuen behar Romeorik, ez? Osea, super libre, da esan nuen, klaro, baiet, hau da, nahi dudana, hau da, nik nahi dudan Julieta, ez? Eta hor ikusten zenuen argitarra. Bai. Nik uste ere bai, bueno, bakoitzak erraistasunak badituela baten edo bestean, ez? Eta ni dramatikoki kostatzen zait pilo bat hor sartzea, eta modu batean kaka hori nahastea, ez? Bai, pilo bat kostatzen zait, baina nik uste ere konektatzen dudelako, pues hori, sakontasun horrekin eta pereza nahiko ematen dit hortan sartzea, bai. Baina, bueno, osea, klaro, gero ikusten dituzu gauz batzuk, flipatzen duzula, ez? Badago jende oso potentea, da kontatzen dizun, edo zer kontatzen dizula, sinisten duzula, erabat, ez? Eta niri hori asko gustatzen zait. Kriston enbidia ematen dit ere bai, baina. Claro, bueno, azkenan ere garrantzitsua da, ez ikustea non zauden zu, edo zertarako duzun errestasun hori, edo zerekin konektatzen duzun, ez? Eta azkenan zure bidea egitea, ez? Bai, eta gero, ni hola rato libre batean baldin banago, eta enpanatuta gelditzen baldin banaiz, erabat hasten naiz, eta hasten naiz pentsatzen niri irriparrea sortarazten didan zerbaitetan. Eta hori ere beti da, ez? Nik askoz ere hobe defendatzen naiz humorearekin, nire bizitzan, Osea, nire bizitzan askoz ere hobe defendatzen naiz humorearekin, dramarekin baino. Da, askotan oso dramatikoa naiz, baita, osea, ez pentsa, moskeatzen naizenean naiz folako zerbait ez, baina, bueno, nik moskeatuta eta ordu erdira parre egin dezaket moskeoarengatik. Orduan, bueno, ongi, bai, parra gehiago laguntzen hau. Eta non daude humorearen mugak? Hau da, beste neska bat etorri zen monologista bat, Maider Lazkano, ezagite ezagutzen duzun? Bai, osea, bistaz eta bai. Eta egon ginen hortaz hitz egiten ez, humorearen mugetaz, eta zuk non uste duzu humorearen mugak daudela? Pues, nik uste muga dagoela, baino bai humorean eta bai denetan, zure muga izango zen besteari kalte egin baino lehen. Pentsatzen dut, jo que se. Neri adibidez, oain hasten zara, aurrekoak ikusten, monologoak, ez dakizen bat, eta emakumearen puntuan nuntzegoen, zen el saquiko de los chistes, osea, el saquiko las hostias, el saquiko los chistes, eta, klaro, niri horrek etzi bat ere gustatzen ez dikrazirik ematen, eta norbaitengan parre egitea zure egoa handituz, niri hor iruditzen zait izango zela oitako muga bat, ez? Baina, bueno, segunetan nondik eramaten duzun. Azkenean, nik adibidez pentsatzen dut, norbaitengan parre egiten baldin badut, niregan izan behar dela. Osea, eske nik nire buruaz ez badut parre egiten, ezin dut zureaz egin. Orduan, lehenengo nire limite horiek kendu, ez? Eta gero hasiko gara zurearekin nahi baduzu, ez? Baina bai, nik uste hori, errespetuz egiten baldin da, ez direla puskatzen limite horiek, ez? Bueno, jo que se, azkenean oso zaila da. Zaila da, bai. Bai. Zure kasuan, nondik sortzen dituzu zure ikuskizunak? Nondik? Bai, nondik edo
Bai. Ez dakit, nire bizipenengatik, nik uste, bai. Bai, nik uste baietz. Gero, igual, konstiente izan gabe, ez? Adibidez, nire baitaturik hasi ginenean sortzen, bueno, zen horrelako, bueno, pues nahi dut clown ikuskizun bat egin, bakarrik, ez dakiz zer, eta, bueno, pues tipikoan, hasi ginen pentsatzen, bueno, pues badu zita bat, ez dakiz zer, norbait etorri behartzaio, ez dakiz zen bat, eta orduan pentsatu genuen, jo, etzen nolako materiala hondirik ateratzen, ez pentsa, osea, pues horrelako, ez nahiko xinplea zen, ez. Orduan, hasi ginen pentsatzen ez dakiz zer, eta egun batean Patxirekin, ze Patxik zuzendu zuen, eta berarekin kaina bat hartzen, hortan ere, askotan, burua martxan sartzen da, bai. Eta berarekin hitz egiten, bapatean esan genuen, jo, eta etorri behar dena hil bada, ostras, klaro, askoz ere divertigarriagoa. Bueno, a ber, divertigarriagoa ematen dizun aukera, ze, klaro, de repente baduzu olako hil kutxa bat, hilakoen kutxa bat, ze joku ematen dizun eszenatokian hori dela pilo bat, ze, klaro, zu baino askoz ere handiagoa da, pisatzen du, ez dakiz zer, eta hortik abiatuta, gero ja, nola sentitzen den emakume hori, nola de repente bakarrik gelditzen den, eta tal, baina, klaro, nik horretara llegatu nintzen askoz ere beranduago. Osea, eta nik ikusten dut hortan adibidez, heriotzari buruz hitz egiten duzula umoretik behar dela, ez? Ze, osea, gertatu behar zaigun gauz bakarra da, fijo, bai. den hori gertatu behar zaigun gauz bakarra da, hori, heriotza, ez? Eta bera adibidez, nire baitaturik hortan ateratzen den emakume horreri, gertatzen zaiona berarekin asko haserretzen dela. Eta hori gertatzen da. Hiltzen den pertsonarekin, ez? Klaro, norbait hiltzen baldin bazaizu, baduzu haserre hori. Bai. Eta ez da inoiz hortaz hitz egin. Claro. Ez dago ongi hil den batekin haserretzea, baina normala da ere bai. Bai. Klaro, utzi zaitu. Joan da, ez? Eta gauz horiek ateratzen dira, eta, klaro, improvisazioetan ateratzen dira gauz horiek, baina gero, klaro, kanpotik hausnartuta, esatuzu, klaro, tio, eske normala da ere bai, ez? Baina, bai, osea, gehien bat ateratzen da improvisazioetatik, lehenengo pentsatzen dut zerbait, o zeri buruz hitz egin nahiko nuke, o horrelako zerbait, eta gero egiten dudan lehenengo gauza beti, da nire aizparekin hitz egin, Virginia nire aizpa helduena, dela modista eta gustatzen zaizkio pilo bat arropak eta horrela, eta beti egiten dugun lehenengo gauza da vestuarioa. Bai, Bai. Ze kurioso. Bai. Ez dakit zergatik, baina horrela egin dut beti. Historia guztiz izan gabe. Bai, historia, batzuetan historia hasi gabe. Ostras! Bai, pentsatuta eta lehenengoa, bai, eta horrek ematen nau horrela, bai, bizipen hori edo... Bueno, egia da ez, janzkera batek edo eman aldizula pista pilo bat baita ere, ez? Bai. Nortzaren, non zauden, ez? Bai, niri asko laguntzen hau, eta bai, izaten da, gero igual aldatzen dugu erabat, baina, bai, lehenik eta bain, hasten naiz hori, vestuarioarekin, bai. Eta bera da zure diseinu guztiak egiten dituena? Bai, bueno, nik esaten dira, gustatuko zitzaidan ez dakit nolako soineko bat, ez dakit zer, esaten dit, espera pixko bat. Aiotetna, kartzen du soineko bat, honekin hau egin da, ez dakit zer, jarri dezakegu hemen ez dakit zen bat, ostras, hori da. Bai, dauka buru bat, bai. Eta zu beti normalen, ez holtza gainean bakarrik egiten dituzu gauzak? Bai. Bai. Eske ez daukat zergatirik, baina bai, egin dut ere jendearekin, jarleku taldearekin hasi nintzen nik ere bai, hasi zenean jarleku, eta hor baginen 5 edo 6 holtza gainean. Ebaz Pilikuetarekin orduan hasiko zen? Ez, Ebaz Pilikueta hasi zenean nire aian nintzen, bai. Nik hasi nintzen batean Oreka Zirko eskolan eta Antzerki eskolan, biak batera. Ze Oreka zen atxaldez eta Antzerki eskola goizez, eta hori azkenean zirkoa utzi nuen, zer, naiz
torpe bat. Bai. Osea, bai. Hori zune klaunerako igual ondo datorkio, ez? Bai, laguntzen dio, Torpetasun hori. bai, baina, klaro, zirkoan, bueno, eske naiz bat ere abilak, keba, ez malabareekin, ez akrobaziak egiten, naiz desastre bat, bai. Nik uste daukadala gorputz oso handia eta ez dudala oraindik oso ongi kontrolatzen. Koordinatzen. Bai, eta oso gustora egiten dut ere jendearekin lan, Eta gero, klaro, mugitzearena, aktuazio bat duzunean askoz ere errazago da, taldean joatea, bakarrik joatea baino holtza gainean bakarrik egotea, kriston... Askatasun puntua baita, askatasun, bai, kriston askatasuna matizo, bai. Ze nahi duzunean inprovisatzen duzu, zerbait funtzionatzen baldin badu, esatezu, bai, hemendik, probatu dut. Da bai, puntu hortatik oso interesgarria da. Eta zerbait sortzerakoan beti kanpoko norbaiten begirada behar duzu? Edo ez duzu zertan... Ez, denetarik egoten da, bai baditu dela lagun eta familiar batzuk erakusten dio dana, eta bai, hori nire aizpa Virginia, nire aizpa parre egiten baldin badu, jazta. Apainau. Bai, eta gero nire mutilak parre egiten baldin badu, da bombazo bat. Bai. Osea, da horietako bat, ez? Bai. Zaila, irribarrea eta parra atera. Oso zaila, bai. Orduan berak egiten baldin badu irriparre bai, jazta, funtzionatzen du. Jo, ez zeona hori, Bai. Eta gero, hiloak ere bai, ze umeak pista asko ematen dizkizute, funtzionatzen duenari buruz edo ez, eta erritmoak, eta orduan, bai, beti badutola taldetxo bat. Bueno, familia beti da, ez? Leku ona. Bai. Bai, niri, eta gero, herrian egitea niretzako plazer bat da beti. Zu nongoa zara? Irurtzungoa. Bai. Eta, bueno, eski irurtzunen egitea da gozada bat. Irurtzunen nahiko, osea, jende nahikotxo dago antzerki munduan, eta... Bai, oso antzerki zalea da irurtzun, bai, gero ez da gehiago gainera. Bai. Tailerrak daude, gero emanaldi pila bat, bai, badago antzerki talde bat. Hori da. Oain dela, beste egunean esan zidaten zenbat urte zera baten, da naiz gogoratzen, baino 17 urte. Bai, Angel Sauesek zuzentzen duena. Bai, hasi zen Asun, eta gero hartu zuen Angelek. Nik Asunekin egin nuen topa, bueno, Angelekin ere uste dut urte baten egin nuela, bai, da oso gustora, da gozada bat. Claro, bai. Eta gero badugula Patxi kultura koordinatzailea, Patxi Mikeo, dela gozada bat ere bai, ze mugitzen da, eta gustatzen zaio ere antzerkia, eta bai, ari da lan handia egiten, hori, egin du lan handia antzerkia sartzeko, eta azkenean bai. Hazi hori ereiteko ez da gero ikusten ari dira fruituak hori, ez? Bai. Eta orain zertan ari zara? Ze ikuskizun daukazu edo bat baino gehiago? Ba, orain martxan berriz jarri dut nire baitaturik, orain dela 10 urte montatu nuela eta gero ja utzi nuen, ze, bueno, nik badaramat 8 urte, 10 urte, naizela bakarrik antzerkira jarri nuen fruteria bat. Bai, Bai, Irurtzunen fruteria bat irekin nuen, nire mutilarekin. Eta hori, konpaginatzen nuen antzerkia, eta baino, klaro, lan handia da, fruteria bat. Bai, oso esklaua. Eta hori, eta orain dela hilabete batzuk hartu dut eszedentzia bat, eta banago JFO antzerkiarekin berriz ere. Bai, baino hori, urte hauetan zehar, egin ditut pieza txikiak, gehien bat, eta horrela. Eta orain dela 10 urte ez gehiago izango dira. Montatu nuela nire baitaturik, eta orain berreskuratu egin dut, eman diogolako bueltatxo bat, eta berriz martxan jarri dut, baina hori, martxoan estrenatu nuen, da, klaro, orain uda datorrela, eta, bueno, programazioak saletan eta oso goldirik dago udan. Eta orain estrenatzen dugu uztailan Patxilarreak eta nik egiten ari garen montaje bat, kalekoa, eta gero urrian estrenatzen dugu Argako erregina. Tefik egin zuen La Reina de Larga, nik egin behar dut euskeraz. Bueno, kriston hori bai dela, nik hori ikusi dut, gainentzekoak ez, baina horik oso montai polita, ez? Gainera Feteren ere irabazi zuen, saria, ez, Tefik? Bai. Orduan hori ere, emango dizue aukera ez, gehiago mugitzeko. Bai, Tefirekin guk elkarrezagutzen dugu, orain dela 20 urte, horrelako zerbait, bai, eta ezagutu genuen elkar zirko eskolan. Bai.
Eta nik jarraitu nuen antzerkiarekin, Tefika jarraitu zuen zirkoarekin, eta gero sartu zen antzerki eskolan, eta bueno, bai, oso pailaza da berare, bai. Eta beti da nik, bai, eta bueno, pues bien artean ere gauzatxoak egin ditugu, eta horrela, eta bai, laguna gara, pues hori, kasi aizpak, bai. Ze polita, bai, horrelako proiektuak, bueno, eta interesgarria iruten zait galdetzea zergatik, ez? Fruteriaren kontua. Ez, arte eszenikoak sos, ez dakit hortik doan asuntoa, ez? Prekarietasun horrekin lotuta, edo... Bai, pues ailegatu zuen momentu bat, claro, nik oso gutxitan ibili naiz distribuidora batekin, eta nik freelance bezala ibili naiz. Nik nire burua saldut eta oso zaila da, oso zaila da. Bai, oso nekagarria, zaila baino oso nekagarria, ze mamarduzu txabapilo bat, ez dakiz zer. Eta, bueno, harrapatu zego ninduen momentu batean, nuela hori egiteko gogorik, eta bazuen ere mutila, bazuen txutxe denda bat, eta ziberra. Eta justo emakume batek uzten zuen Irurtzunen fruteria bat, eta pensatu, no, nire ama beti danik izan du harategia Irurtzunen. Eta zonen, pues igual, fruteria. Da, enuen oso ongi pentsatu eta ireki nuen fruteria bat. Eta gero mutilarekin, jarri genuen elkarrekin txutxe denda eta fruteria. Bueno, oreka mantentzeko. Oreka mantentzeko, klaro. Hor, bagenituen familia guztietako kideak konten, bai umeak, bai gurasoak. Venga, laranja eta gero ja txutxeak. Bai, eta hori, bueno, pues, ja sartzen zara egunerokotasun hortan, eta hori, derrepente pasaden urtean, orain dela urte terdi horrelako zerbait, frenomanoa eman nion, eta esan, a ber, ze, nuen nolako sensazio bat, o nahi bat, nahi nuela ja jubilatu. Bai, ikusten nuen ja nire burua ja jubilatzeko. Eta, klaro, ditut 38 urte. Bai, eta ez gaude jubilatzeko indikan. Klaro, nahiz eta, jo que sea, 45 urtekin jubilatu nahi, baina esko oraindik gelditzen zaizkit urte batzuk. Eta hortan bueltak hasi nintzen da esan nuen, a ber, zergatik jubilatu nahi duzu? Klaro, igual ez zaude oso gustora fruterian, magika. Oso gustora egon naiz, eta nire mutilarekin lan egitea da la bomba. Osea, ze da txiste kontinuo bat. Osea, bai, parre egiten dugu pilo bat, bazilatzen dugu fruterian pilo bat, beti dago dantzatzeko musika, ez dakiz zer, osea, bai, beti dago oso ambiente ona. Baino, bai, hori, eta hasi nintzen pentsatzen, eta esan nuen, pues igual berriz pisinera botatzeko momentua da. Ausardia hartu dut, eh? Bai, eta nuen horrelako gauz bat, zesaten nuen, jo, eske fruteria uzten baldin badut, igual ere mutila utzi behar dut. Bai? Bai, ez dakit zergatik, sartu zitzaidan horrelako zerbait buruan, pakean joaten zirela. Eta, klaro, berari atera nion tema ez, joder, Ramiro begira gertatzen zaidan, ez dakiz zer, baina, klaro, ez dakiz zer. No, apuratuta. Da, gelditzen zait bera serio begiratzen, hola entzuten. Da, erabet esatit, zu, zenbat bizi behar dituzu? Da, ni, pues, momentuz, hau, esan zidan, hori. Ez, ja, ikusiko dugu, hori da. Egintzazu nahi duzuna, osea, eske, egintzazu egin behar duzuna. Eta zure gorputzak esaten dizuna, ez? Orduan, bai, pues bota nintzen piztinara. Bai. Eta mutilarekin jarraitzen duzu? Bai, jarraitzen du mutilarekin oso bai. Bai, oso ongi. Baina bai, behar horiek sentitzen ditugunean, ez? Batzutan kasu egin behar diegu. Bai, eta igual dela, jo que se, probatzea eta aldaketa bat behar nuela, eta baina, bueno, hau momentuan disfrutatzen ari naiz pilo bat, eta bai. Ze ondo baita ere ez, tarte hori hartzea eta gero berritua ere, ez? Ze, klaro, eske saltze horren kontua da super zaila baita ere, freelance hori zarenean, ez? Zuk egin bartzunean lan guztia, ez? Zuk zerbait sortu eta gero saldu eta, klaro, zetz horiek jasotzea, ez? Gero... Bai, eta gero badugula, gehien bat emakumeak, badugula el síndrome de la impostora, ez? Eta, klaro, zuk zure burua saltzeko, claro, nik badakit nirea egiterakoan funtzionatzen duela eta jendeari gustatzen zaiola eta batzuri gehiago eta beste gutxigo o lo que sea, ez? Baina, bueno, funtzionatzen du.
eta badut bolo bat hemen da ondoko herrian berdina eta joaten da jendea errepikatzen du, orduan, pues funtzionatzen duela, o gustatzen dela, ez? Eta, baina, klaro, beste ezagutzen duzun norbaiti hori saltzea, da zure burua Lore horiek botatzen. ontzaz ematea, klaro, asko kostatzen zaigu, asko. Bueno, niri behintzat, Bai, baina esaten Pilo duzuna, bat. askori, emakume askori, bueno, nik uste artista askori, baina bai emakumeen kontua baita ere da. Bai, eta gainera hori, pues, jende askoren partez ere hartu izan dut, ez, hori, bueno, pues, zuk ongi pasatzen baldin baduzu, eta rato pasatzeko, ez? Lista. Claro, orduan, nik eukin nuen momentu bat, esaten nuela, pues, eske horren gustora egiten baldin badut, igual ez da lama. Bakizu. Bai. Ez dut sufritzen. Askotan hitz egin dugu honetaz baita ere, Claro. Lana eta plazerraren kontua non daude mugak, eta gero, lanaren kontzeptua hainbarrenatua dugu non nahi ez dugun zerbait dela, ez? Claro. Edo izan behar dela. Bai, eta badau, bizi garela mundu batean izan bartzarela superproduktiboa, ez? Eta beti erabat zerbait berria sortzen, berria, gainera, kontu ezberdinetan, ez? Berria, zure material Eta berria delako, eta innovatiboa, hori da. Innobatu behar duzula, ez? Ez que estatu inventado, maja, ez duzu... Ez nahi izan kreatiboa, ez? Claro. Batzutan pentsatzen dugu, ez? Ez que ez nahi bat ere kreatiboa, ez? Baina normal, ez que azkenean, ez? Claro. Estimulo pila bat ditugu eta dena dagoia sortua, ez? Claro. Baina, bueno. Bai, baina, beste modu batera reinterpretatzea gauzak, ez? Bai, holako, orain patxirekin egiten dugun ikasturtean zehar egiten dugun lan hortan, hartu dugu klaseko iruneska, hartu dugu klaun klasikoetatik puntu bat, ez, dela Cara Blanca, Augusto eta Contra Augusto, eta egin dugu horrelako sketch bat, ez? Eta, klaro, emakumeetan ez da asko landu klasiko horiek, ez? Ze, klaro, beti gizonezkoak egin dute, gizonezkoak zeudelako egiteko, ez zeudela, Emakumeak ezin zutelako egin, ez? Claro, hori da, Claro, ez zuten lekurik egiteko, ez? Eta oso interesgarria pieza zahar horiek hartzea, ez? Eta gaur egunera ekartzea, eta eramatea. Bai, oso interesgarria, bai. Eta gero, etorkizunean ja, nola ikusten duzu zure burua? Ze, karo, hainbeste aldaketa hain dituzu, ez? Zure biztean zehar, ez? Hain zaude puntu honetan. Nola ikusten duzu? Jarraituko zenuke bide honetan, edo fruterian? Pues ideik ez. Eta gainera ez dut hortan asko pentsatu nahi. Gero bizitza aldatu aldizu egun batetik bestera edo zerrengatik. Orduan, nik zentratzen naiz, momentuan, bueno, esfortzua kostatzen zait, baina bai, momentuan egotea eta disfrutatzea aldudan guztia, eta jo kese bihar zer etorriko den, edo etorriko den, ez? Bai, baina bai, nik antzerkia egiten dudan bitartean nik uste, bueno, plazer hau sentitzen dudan bitartean jarraituko dudala. Modu baten edo bestean, o profesionalki edo komo osea, baina bai, jarraituko dudala argi daukat. Jubilatzeko gogo horiek, orain alde batera utzi dituzu? Bai, egia esan bai. Ona hori, seinale ona. Nik uste bideo hori hartu behar dugula, ba. Bai, ze momentuz ez gara jubilatu behar, eta ailegatzen zaigunean, jo kese, jubilatu behar garen edez, eta orduan. Egia da, bai. Eta gainera azkenean, ez, hainbide prekarioa zaila da batzuetan, ez? Ez baduzula plazerrik sentitzen, pues ez duela pena merezi, ez? Claro. Baina plazerra sentitzen baldin baduzu, hortik ere. Claro, bai, horre izan behar du oreka bat, ez? Plazerra sentitzen baldin baduzu, baina momentu txikietan, holtza gainean zaudenean, baina gero beste guztia, kriston marroia baldin bada, pues, konpensatuta izan behar du, ez? Egon behar du hori. Eta hori gizartetik nola oreka hori aurkitzea, ez? Ze nolako laguntzak beharko genituzke gizartetik oreka hori mantentzeko, ez? Gainontzeko prozesu guzti hori, zailtasun ekonomikoak, administratiboak eta kudeatzeko.
Ba, ez dakit, osea, egia esan, klaro, nik adibidez autonoma naiz. Nik hilabetero ordaintzen dut kuota, bueno, ni eta beste kasi guztiak, ez? Baina, klaro, zuk ez baduzu lanik egiten, ezin duzu, osea, eske ordaintzen dugu lan egiteko. Hasten gara ordaintzen lan egiteko, lan egin ahal izateko. Orduan, klaro, hortik hasita, osea, hori ez dago ongi. Ez, zu lan egiten baldin baduzu eta asko irabazten baldin baduzu, pues ordainduko duzu horren arabera o lo que sea, baina claro, eske ez baduzu ez da hori ordaintzeko, eske ez da. Eta gero, pues yo qué sé, pues claro, jendea pues joan behar du antzerkira eta gustatu hartzaio, baina claro, nik eske alde hortatik ez dakit nola harrapatzen den, nola ez den harrapatzen, claro, orain bizitzen gara era bat informatuta gauden momentuan, osea, eta baditugu gauz pilo bat egiteko, ailegatzen zaigu bat, kontzertu bat, antzerki bat, ez dakizen bat, ez, mobilean, o Instagramen, o lo que sea, daukagu informazio pilo bat, eta, claro, ikusten duzu gaur zerbait, ostras, urrengo ostiralean da ez dakizer. Eta plantatzen zara astelenean, eta esan, joder, pastu zait. Baina, claro, eske hortik astelenera ikusi dutuzu ez dakizen bat, mila gauz. Orduan, claro, baina jo que se, pues eske ez dakit. Nik naiz oso zalea ez sare sozialetan, ez ni soy más de carteliko. Ja. Carteliko, telefono. Vieja usanza. La vieja usanza, bai, badakit ez dela orain dagoena, Claro, eta ez dela orain funtzionatzen duena gainera, ze jendeak ez ditu kartelak irakurtzen. Baino, ez dakit. Zaila, Bai. ez momentua. Bai. Eta gero, arte eszenikoak sos hau alde batera utzi halko bagenu, ez? Prekarietasun guzti hau, zailtasun hauek, eta zer jarriko zenukezu, zergatik dira garrantzitsuak edo zertarako dira garrantzitsuak? Zertarako diren arte eszenikoak garrantzitsuak? Jo, Edo zergatik, bai. Bizitzeko, baino eske gainera mundu hontan plantatu ginen momentutik gainera, kasi, ez? Bai, komunikaziorako, ikasteko, erakusteko, denetarako. Bai, ez dut mundua arte eszenikorik gabe ikusten. Eta jendeak zergatik ez du hori balorean jartzen orduan? Ni zer dakit, ez dakit, egia esan eske ez dakit, ze nik oso argi ikusten dut, baino entretenimendua, orain dela urte batzuk nik uste entretenimendu aldetik joan zela, eta hori, pues da, entretenimendua, ez? Zuk aspertuta zaudenean pelikula bat ikusten duzu, ez? Baina, klaro, pelikula hori egiteko zenbat lan dago. Eta pelikula horrek zer kontatzen dizu, eta zergatik kontatzen dizu horrela, ez? Eta, jo, eske, zenbat pertsona involukratuta daude hor. Da, klaro, eske, pelikula bat ikusteko zure kontzientzia guztiarekin jarri behar duzu, ez? Da, ostras, abertze kontatzen didaten. Igual dio arte eszenikoetan, antzeslan batean, o dantza saio batean, o kontzertu batean, ez? Baino, pues eske ez gaude hor, jo que se. Ez dakit, naiz oso... Ez dut oso sakonean pentsatu guztia. Claro, eski igual, bai, zu hain garbi duzunez, ez? Haien ez duzu planteatzen nola gainentzeko jendak ez du hori garbi ikusten, ez? Niri, orain dela gutxi, eman nuen ikuskizun batera, heldu zitzaidan gizon bat, izango zituela 50 urte inguru, eta zen antzerkira joaten zen lehenengo aldia. Gustatu zaion pilo bat, joan zen, emozionatuta, ez dakiz zer, jodea, ez zait denboraldi handian, ez zait dela hau gaztu behar, ez dakiz zen bat. Osa, nuen, ostras, eta bere bizi guztia, posi, jo que sei, ikusi izan ditu beste gauz batzuk, Bai. ez dakit. Baino, bai, jode, flipatuta gelditu nintzen. Zaila da, ez ere ikustea. Osa, nahita egiten ez baduzu, oso zaila da, ez ere ikustea. Claro, igual kontzerturen bat eta bai, baina antzerki bat, ez? Bai. Pues inoiz ez zaien interesatuko, ez dakit, baina, klaro, eske, etzekien horren interesantea zenik, ere? Claro, hori da gauza, ez? Claro. Hori hausnartzen dut, ez? Claro, eske, jendea ez da joaten antzokira, ez? Baina eske, haien ez daki gustatuko zaiola. Claro, probatu, ez?
Ja, bueno, pues gero ere badaukagu olako momentu batean, pues nahiago dugula 10 euro horiek pote batean gastatu eta lagunekin egon, ni zer dakit. Nik naiz oso potea zalea, osea que lagunekin ibiltzen naiz, baino beste Giro batzuetan. giro batzuetan, bai. Eta, norbaitekin hola kuadrillan antzerkira joatea oso interesgarria da, ze gero ateratzen zarenean, ez? Eta gero pote bat hartu aldezatzen. Claro, baita. Claro, baietz. Gero mesarre donda egin. Botat hartzen. Hori da. Bai. Pues Lorena, ja bukatzear gaude, baina Oso ongi. norbaitek hor galdera bat utzi du zuretzat. Zein da zure hitzik gustokoena? Ai. A ver. Super zaila galdera. Zein da zure hitzik gustokoena? Pues, nuen nahiko argi orain dela urte batzuk. Bai, xuxurlatzea. Asko gustatzen zait nola gelditzen zaizun ahoa hori esaterako. Xuxurlatu, ez? Eta oso politia da, xuxurlatzea ere, bai, ez? Bai? Eta soinua ere. Bai. Ze polita, zein argi eta garri zen eukan. Ostras, ni hori jarri zutenean esan nuen, ostras, hazen marroia hurrengo pertsonarentzat. Bueno. Baina ez, hori. Ze polita. Bai. Ba, hori da zure txanda, arbel hori gartzeko, klariona, eta ordu trapua ere garbitzeko. Epa. Bai. Eta norbaitentzat, hurrengo pertsonarentzat, galdera bat uzteko. Ez dakizun orden, baina arte eszenikoekin lotura izango duen pertsona bat izango da. Vale. Ba, zirudien ja, prest ekartzen nuela, enekien egiten zen. Bai, tita batean, bai hitza, bai erantzuna eta bai galdera, normalean jendea, ostras, oraintxe bertan, ostras, behar dut. Irakurri guzu. Zein da zure gorputzeko parterik preziatuena edo gustokoena? Ze polita eta ze zaila. Baita ere. Primeran. Eta hori ikusten dut baita ere zerbait ikarri diguzula. Bai. Ez joan baino lehen, hemen Bai. uzteko, gure platoa hornitzeko. Begira, nire pertsonaiak punkiak izan arren, o punki puntu hori moñas puntu hau ere badute, orduan poltsitxo bat, Super txutxi. ez zaizula deus sartzen, ez dela praktikoa, baino ze moñoñoa. Baina ze polita. Ze moñoñoa. Guain udarako ez da oso aproposa, baina bueno, hemen utziko izuet. Eta ze goxo baita ere, ez? Baita, Ukitzeko gogoa ematen du. bai. Oso beterik baldin baduzu eta xamurrak diren gauzekin betetzen baldin baduzu gero almohada bezala ere bilabili dezakezu. Ze ondo. Bai. Zure pertsonaiak erabiltzen du? Poltsoak beti. Beti. Bai, gustatzen zaizkio pilo bat, bai. Poltsitoak, poltso handiak, maletak, bai. Bai, asko gustatzen zaizkio. Primeran, ba hor utziko dugu gure platoan, Ez dakit nondik, hemen? hortxe bertan, bai. Oso ongi. Joaten gara guztia eraikitzen. Claro, bai. 32 pertsona izango zarete, pasatuko zaretenak, así que hau bukatuko du. Badituzue, bai, gauzpilo bat. Ba, mila esker etortzeagatik. Plazer bat. Berdin. Jarraituko dugu plazer horren bila, ez? Bidean antzerkiarekin, ez? Guztiarekin. Bai. Eta plazerra lortzen dugun bitartean, aurrera. Jarraituko dugu. Mila esker. Eskerrik asko.